Orain gurera dator, Ana Goitia! Eixo? Abanatxu! Zela? Gu oso ondo? Bueno, gure kaxa. Bani aimarreterrenaz beteko moduan, eitzen olako errepaso bat, txirrindularitza munduari modan ikuspegitik, baina ez modatik bakarriz, no, historiatik bebai. Ze, ez dut hain errez eukiongotan esan behar dut, ze ez da aldatu asko txirrindularitzen janskeria, igual tejiduak aportxua, baina ez da aldatu asko. Orduan hasiko gara, lehenengo irudizagaz, bitu. Hombre! Hor ikusten dozu, Zutik ona aldatu da zertxoa, Bak izan handoko izen horre, velozipedoa. Osa, bizikletia, hau zan, lehenengo bizikletia, pedalak eukasana. Velozipedoa. Nor kasma eban? Kirkpatrick, Macmillanek asma eban. Berak asma eban, 1889 urtean da, pedalak ipini utzazan aurreko erruberiari lehenengo bidar. Eta hori izan da, bueno, orduan, normal joten zirean. Izan zen aurrera pauso garrantzitsu bat pedalena, ez da? Karo, ze pedal bari, pentsa. Bai. Galdu egiten du. Bueno, eta horrek usten dugu emakumeak. Bizikletian asmakuntzia izan zen oso ona emakumeentzako eta euren askatasunerako lagundu eban pilo bat. Eta orduan emakumeak hasi zirean erabiltzen, bizikletia bedornora ezuteko, baina gonakin eta ibiltzen zirean da, karo, gonia danotak egun moduan ez da proposa bizikletan zuteko. Trabatu egiten da katean. Efectivamente. Baina, daukauz, orduan hasi zirean, urrengo argazkian ikusiko bloomerrak deitzen jakon prakak. Ikusten duzue praka bombatxuak edo bloomer deituak. Zehaitzi deitzen jake bloomer? Bastante zirkokoa. Hori da, baina zehaitzi deitzen jake bloomer. Amelia Bloomerrek ipini bazalako modan. Amelia Bloomer zan estatu batuetan, emakumeen eskubidien alde, askoi eban emakume bat, errebista bat eguan emakumeen alde eta 19. mendeko bigarren zatizan izan zan hori. Eta ikusi eutzan Libby Miller, hor ikusten gauzena da ziklista bat oso ezaguna izan zana Libby Miller, eta berari ikusi eutzen orduan hasi zan beren egunerokotasunean erabiltzen. Eta orduan ja emakumeak hasirin prakak erabiltzen. Urrengo argazkizan ikusten dugu, lehenengo karreria hain zana, benetakoa txerrindularitzen izan zan 1878an. Bueno, lehenengo bidar 1989an, 123 kilometrokoa, eta irabazi eban James Moore, hor ikusten dugu, berak irabazian, 123 kilometro 10 ordutan nahi eban. Egurrezko bizikleta bateaz eta burdinazko berakin. Hori da. Eta hurrengo argazkian jabai, dira, Bilboko txirrindulari elkartea sortu zanean, 1908 urtean. Lanazko erropak erabiltze bezen, ikusten duzu ejertzia eta praka. Zelaniak esaten dau, oso ondo aguantaten da bela berotasuna, termikoa dela, humedadia bebai, eta orduan lanazkoak erabiltze bezen orduan, pikada lantxerik engo eben, Zuk argazki hauek guztiak ezautzen zenituen, Emar? Gehiago hemendik aurrera, ez? Hemen ikusten dugu Valentin Uriola, musikarra zan, txirrindularizea, eta ikusten dugu Kaz taldekoa zan, eta bueno, bizeriaz eta horria, hasi zirean ondauken itxurako erropak eruten, baina ondinoko algodozkuak zirean. Ia, Marino ematen duela, Bai, ontsi ikusiko gu Marino, urrengoan. Urrengo argazkizan ja, ikusiko gu, Marino lejarreta, 82. urtean horria likrasko erropak eruten ziren, jako modua ontsi eruten dira zen moduan. Eta horrek bizerak hain famosoen zirinak, edo nok erute basanak orduan. Bizerariek txirrindularitzan bakarrik ezautu ditu? Bai, hori da, ez? Leheno, indumentariaren beste aksesorio basan, gaur egun gutxio ikusten dena, kaskoa obligatorioa delako eta kasko eramatelako txapelaren. Ez que egitea da orduan kaskori pesan eruten. Eta gero kalian behazko ikusten zirian zazu baten horrek bizerak, ez? Gehiago da, orain ere, hipsterrek jatzen dituzte askotan, Ana. Bai, oin modan ipini da berriro orduan. Bueno, eta hor ikusten dugu mailotak bebai, zer ikusi handiz eukida dela. Ez, segun ze kolorekoa, turrekoa horizea da, giroko ustot berdia dela. Arrosa, berdia ez tekin nugu, zurizea gaztienari pintzen jakola, bueno, zeu zerrenteranak. Hor ikusten dugu indurainek, 81an irabazi banian turra, mailot horizea hainbeste bidarrerun da bena ipinitza. Eta azkenengo argazkizia, zeu, Gaur egun zelan zuten dira, asko berropa modernu eta kaskua sin falta. Ze lehen oindalak itxirarte kaskorik zertzan ipez, orduan edo zer pasateko moduan, ez? Orain asko zere komodoago, ez da, zentzu hortan behintzat, pensa, artila edo likrazko. Kamexeta hauek, gainera begira, hemen behintzat bat harin ez ikusten, etxe ondo, etxe famatukoa, eta zu oraina emar zara, etxe ondoko enbaixadore. Bai, urte berriarekin, pixka bat lan horietan hasi naiz, ez? Enbaixadore moduan, handik eta beraiek antolatzen dituzten eventuetan presentzia edukitzen,
beraiek eta dituzten produktu berrietan ere, nire esperientzia aportatzen, eta, gauza horietan, ez? Baitare argazkiak ateratzen, bai katalogoetarago, eta... Aimarrek ez du esan nahi... Modelo, lanetan! Ez du esan nahi! Modelo bat hauko... Aimar, modeloa zea! Baita ere! Modelo lanetan! Ana, oitia, estinauta dago, eskerrik asko! Zeuerin, oso handi bat! Aio!